arte dena zen eder biok nora ezen gaur gizarremanak orekari baten gixan bi aldeko dira ta ezin egona eranzteko adore apur bat lortu nahian ausardia lehen aldiz lehen etxi naiz askok tira ginarren horreka mantentzea da hemen maitasunean gako baldintzarik gabe jaso nahi genukenaren eredu izan edo zer datorrela saiatzen nabil eskaintzen naizen hori kondizio barik nor zaren jakin bitartean eraikizune bat elkarrekin zaila da oso beldurrez gaude eta deno irribarre hau ez dago zai bizi nahi du hemen ta orain askok tira ginarren horreka mantentzea da hemen maitasunean gako baldintzarik gabe jaso nahi genukenaren eredu izan edo zer datorrela